Dena da, hasiera bat eta segida bat. Ez dago akaberarik. Jaiotzen gara hiltzeko. Eta hiltzen gara beste batzuei emateko segida. Edo igual, segida da, segada. Izan beharra, geratu nahia, arrastoa uzteko irrika. Hoiek, gizakiaren trampak. Geuk jartzen dizkiogu geure buruari. Eta hoxe, gure hitzak zizelkatzen ditugu han eta hemen, sortzeko ni bat, arrazoi bat, lotarako sosegu bat akaso, gure plazegoa, kabi epela. Baina, erruteko arrautzarik ez daukagunean, orduan, gure buruarekin bakarri geratzen gara ta, nola hartu lepoan norberez ama eta nola segi aurrera. Ni zahartzen ari naiz, jaio nintzen egunetik. Zuek asko, ni baino gazteagoak, baina zuek ere zahartzen eta zimeltzen. Eta bitartean, gustatzen zait, nire ni hau izatea hemen zuekin gu bat. Bai, igual, orain esaten diote bezala, friki talde bat, zergatik ez. Desberdinak eta hain berdinak, onar dezagun, tribu bat gara, hitzak batzen gaitu. Eta zu Gorka, ukendu magikoak egiten dituen gure aztia. Imaginatu Donostia. Imaginatu Donostia, baina ez postaleko glamurrea. Zinemaldia, lakontxa, kruzala, bakizu. Bidea telebizetako maskora horritxuela. Ez. Egunerako asfaltoa irudikatu. Beltzako horbatxoekin, poteka eta zinak, txiz azpaloietan, agureak tope luzuzko aurkotxei bultzeka, eta adinagako suizidak mozorretan. Benetako diot, Donostia diotxut. Maskorrak ezkutatzen da bana. Bihotz txuri urdina, kartera horri gorrian, pintadak, putak, txikiteroak, atxo bakartiak, zeien eroko lanak eta peruko sendariak umerik gabeko parkeetan. Michelin iriburu gazarinaz, beste bere larumateko menuaz. Txirri belarra entxaladan, botei edateko, laterna guztia nahi adina aragi gazte mikrogonetan bilduta eta posterako azuk rehautza jarroetan. Zokaldaritza, hemen bezalakoa inonez. Kantauri itxasoaren diadema, hau gogoan hartu, plastikoa arrozeskoa eta dena merke txinatar batean lapurtuta. Zure Donostia. Txera duatzen dira, bariaren horria. Agustuko gau oskarbia zen, eta Donostiako ondarretan jendetza zegoen gaueko filma ikusteko zain. Areatzako terraza ere, bete eta zegoen mukuru. Ustekabean, neska lirein bat azaldu zen, eskote ondiko soineko gorria jantzita, sugeen antzera biribilguneak mugituz. Itxasotik sortutako ninfa zirudien. Isiltasuna nagusitu zen inguruaz. Karolina, tentezikoan barra aldera, denen begiradak, bere gorputzean iltzatuta sentitzeak ematen duen ziurtasunaz. Surflari segail bat urbildu zitzaion. Zer hartuko luke ba nire damak, gin tonik bat, garagardo bat, deitu Karolina mesedez. Eta nondi, nora zure gonbitea? Badakizu, Karolina, aro berria, aire berria, ez alda eslogan martxosoa eta puskatzailea. Zuk alaba diozu, erantzun zion Karolinak. Gin tonik bat, mesedez. Denen begirada bekaiztiak haien gan finkatu ziren. Bikotea, edariak dastatzen hasi zen, irribarre konplize artean. Eseriko garamai horretan, proposatu zuen surlariak, begiak iaia betzuloetatik irten da. Plazer bat izango da, une hau zurekin partekatzea, erantzun zion eskak. Surlariaren paparra, pauma baten antzera puztu zen. Berria zara hemen, ez da? Orain arte ez zaitut ikusi, galdegin zion mutilak. Bai, hegazti bidaiaria naiz, atxeden leku erosoa topatzean, antxe pausatzen dena. Edariak dastatzen, eta txepelkeriez hitz egiten jarraitu zuten puska batean. Gero,
Zer, ondartzan pasio bat emango dugu, proposatu zion mutilak. Bai, giro aparta dago horretarako. Bikoteak jendearen begirada bereganatu zuen maitik altxatzean. Baina berehala galdu ziren ondartzako alderik ilunenean, filmak ikusteko pantaila erraldoiaren atzealdean. Muxu bat emango didazu, erregutu zion surlariari gaueko erreginak. Hasieratik irrikatu zuena, bere esku zeukan orain mutilak. Aztoratuta eta dardar nimino batez neskaren ahoa bilatu zuen eta haren ezpainekin bat egin zuen suarki. Eskuak, haren biribilguneetan pausatu zituen lehen bizi. Bien gorputzak irakiten suma zitezkeen, arnaz estuka eta grinaren premiak bortizki astinduta. Surlariak, eskua Karolinaren sabelpera eraman zuen gero. Ai ama, baina zer izan da hori? Galdetu zuen mutilak urduri zerbait gogorra sentitzean. Karolinak, ilea atzerantz bota eta mutilari begira jaurti zuen. Badakizu? Badakizu gazte? Aro berria, aire berria. Surlaria, burumakur eta isil irten zen ondartzatik, atzetik mila deagru balijo azkio bezala. Karolina berriz, triste geratu zen, bere patu malapartatua gaitzetsiz. Eta olatuek, ondartzan desegiten jarraitzen zuten emeki, itxasoaren xuxurla lehorreko eskeniz. Ez da ez dela dirudiena. Hiru eta sei ez da beti bederatzi. Ez eta hiru ere, edo emezortzi, edo bi, baina horiek ere badira, behar bada, bagara. Sufrituz sortu ginen, behar bada, eta min emanez ere bai, seguraski. Eta noizbait ere ala hilko gara, zergatik ote, behar bada minduz eta min emanez bizi gara. Minez eta min emanez negarrez eta irribarrez, zorionez eta zoritxarrez, maitasuna emanez beti. Baina niri ez zaizkit numeroa kuadratzen. Alde batera hiru, bestean sei, eta nola jarri horrekan. Maitasuna erdian jarri ez ezkara horrekatuko, baina laguntzen du. Primera nago, hankak putzutan eduki ondoren, eta bakarrik negar egin ondoren, kontsolamendurik gabe, besarkadarik gabe, bihotzak eginik egon ondoren, maitasunezko eskutitzak idatzen doren, erantzunik gabe, edo erantzunarekin, baiezkorik gabe, primera nago. Itxasoko olatuen zurrumurrua eta belarrizpien lastana. Euriaren ondoren, guztiaren ondoren, beti daude txoria kantuka. Primeran nago, batzuetan segundan ezin sarturik. Bihotza blain daukat, erreserbatu dizu lekua, goizeko intzetan akongo jatua, dupitu nauzu eta maiten zaitut, lagun jatora zaitut, eruki beharri gabekoa, goizeko eguzkia baino edarragoa, goizeko eguzkia baino sendoagoa. Goizeko seidak, eguzkia antzematen dut gaur aterako dela, zentzu guztiak hasi, egoia izaren konpasian abini, estudiatu, idatzi, da ideak atzi, ez egiteko etxi. Unik sendo geutxoak atrinko egin behar dut sinesten dudan ari eutxi. Besteren hoean esnatzen den emakumea izanen nuke. Lorontzitan loreak zimeltzen uzten dituena. Etxeko postontziak gainezka egin arte desagertzen dena. Kaletik paseoan galdu eta ordua ez ezagunik galdetu nahi nieke. Udazkeneko ostoak desagertu arte hirietako parkeetan oinu txiki bili. Dudan murgildu eta iesi doazen trenetako bileteak erosi nahi nituzke. Diodana baino gehiago izan nahi nuke. Utzi uki dezakezuna baino gehiago. Baina beste gau batek harrapatu nau, hemen, nire baitan. Patuaren ostikada sentitu du saietxetan eta birikek denborari eutxi diote. Arnasak erraietan abia egin bitartean. Nire ezten denboraren minak malkotan urtu nau.
Zure oea ez den oean, esnatu nahi duen emakumea naizala ere. Nirea ez den oean, oheratu nahi duena. Eta izan nintzen, urte askoz, lepo altuko jertxe marroiduna. Eta ezpain gorroiduna izango naiz, udaberri berdean. Eta izango naiz, ile gorroiduna, uda urdinean. Eta baita azazkal gorroiduna ere, udazken hori gorriskan. Eta gaur, gaur nahiago nuke kameleoi, nahi dudanean kolorez mudatzeko. Biografia. Nor zara? Zenbakia naiz ni. Nor zara zu? Kantitatea baino ez. Nor zara zu? Fisikoki neurgaitz. Nor zara zu? Kantitatea. Pisua. Altuera. Koipea. Ura. Neu naiz. Hiztegia. Falta zaizkidan hitzak hiztegian bilatzen ditut. Ezagutzen ez ditudanak aurkitzen saiatzen naiz. Zalantza askoak ordea, non ote daude? Osorik, osotasuna igarri gabe, piesen bila nabil, osatu. Eguraldia nire bihotzean. Hotza, esan dute hotza datorrela. Halere, aspaldi sustraituta dago niro bihotzean urru naukasunean. Aizea, esan dute aizea dabilela. Halere, aspaldi abia egina du nire bihotzean zu ezaudenean. Sargoria, esan dute beroa datorrela. Halare, aspaldi dabil narraz nire bihotza zurekin nagoenean. Ekaitza, ekaitza baretzen da euria ateri denean, olatuak apaltzean, trumoiak lotaraztean, hala ere, nire bihotzak bizirik jarraitzen du, bizirik dirauen bitartean. Ordan, ez uste izan lur barnean egonen naizenik. Ez bat, ez bi, badakit, gizaki anaia hebek, beren burdinezko zakilekin, lujari eginen duten sakiaren barnean sartuko nautela. Baina ez uste izan lur barnean egonen naizenik. Laster, sustrai sugetsuen preguren antzera, basa josen usaina nundik datorren jakiteko, errestaka jaliko naiz bustinatik. Noiz nahi lujaren ejaietatik etoriko nizaitzue, arrabotxik egin gabe, oinetakoak eskutan, eta behako bat zueri lur gaineko eri egotzi orduko, joanen naiz berriz neure izaitea den zirora. Hemen ez naiteken ez izan, ala ere nunbait niteke, eta han nunbait naiteken ez oraino zuen artera etorri nintzateke. Agur, banoa berriz itzultzeko, bere biran desegiten dituen guziekin, unibertsoak segunda horoz beste mundu bat sortzen du, eta espazioko sojoetan etengabeki loreak marrasten. Poetok, denok, daramagu bihotz sentibera bat. Baina ez da gure soilik bertute hori. Ez du guk sortu maitasunaren mintzoa. Esan dezagun adibidez, erraietan daramagun sentimendu hori zarra eta unibertsala dela. Ez dizu inork esango, baina zalantzaz beterik gaude. Aur batek arranoaren hegalaldia begiratzen duen bezala, gure begien aurretik egan egiten du bizitzak. Hormendako itzala pusten du kandelaren zugarrak. Nor zaren edo nongoa zaren, axolarik ez du. Zarena da axola zaidana. Bakarrik ikusten zaitut nire itzal maitea. Loreek ez dakite urbilak direla. Horregatik maite ditut hainbeste. Nire bihotzak daukatoki bat paregabekoa. Pareka, pareka bekoa.
bertan egin dituzte pakeak, teaburuak eta ingeruak. Hiltzen naizenean, irekin eramango ditut nire errautsak, egin barre bihotzez. Orain ere, utxik dagoen horrian, ezkutuko agerian, oztutako ametsak bizi nintzen. Orain ere, barreneko arrak jota, gogoaren arian galduta, Joanaren isurian kurunkatzen. Orain ere, sargorian, izerdiaren erorian, ederraren ederraz melatuz. Orain ere, sentimentuen jauzian, itxumenaren zurian, argiaren zauriak sumatzen. Orain ere, batasunaren ateak, hartu emanen bakean zabaltzen direla sinesten. Orain ere, orainaren oianean, gaur dena atzo izan da ere, arituz izatea argitu naiz. Orain ere, iraganaren oroitzat, amesgaiztuen ostotsak beharko ditugula onartu. Orain ere, geurean, bakarrean, bidean, bestearen aurrean berpiztuz. Orain ere, egia izanez, benetakotasunaren mintzo, maitasun sukarrik.